Maili eta Oreina. Ala bazan edo ez bazan, entzun dadila naiz irratian. Ez da sekula ormaiztegin izan zareten, baina ni gogoan dut txikitan joan nintzela aitatxirekin. Ta behin, erreka bazter batean ginaudela, ikusi genituen 3 oreina, eta gogoan dut aurraren ilusioa, ez? Aitatxiren gana laizterka joan, eta erranion, aitatxi, 3 oreina elkarrekin. Ta aitatxik halako asperen bat egin zuen, eta atzetik galdetu nion, ea zer zuen neri kontatzeko. Aitatxik beti baitzituen istorioak elkar banatzeko. Ta aldi hartan alaxe kontatu zidan. Amaia, hemen inguruan, aspaldi familia bat bizi zen, baserri batean. Maili izena zuen, alabak, jakes semeak, eta amarekin bizi ziren. Erraten dutenez, jakes inguruetako iztaririk onena zen. Xuxen begiratzen omen zion, bere erioari, eta arma eskutan animaliari zas botatzen omen zion errestiroa, eta gehienetan, bihotzean ematen. Mailik ordea nahiago zuen naturan galdu eta bertako sekretu txikiak topatzea, eta bere desio handiena, egunean zehar, oreinaren batekin gurutzatzea zen, eta haren saltoekin, eta haren dantzekin, maiteminduta egoten zen. Kontua da, egun batez, herrira etorri zirela bardo batzuk, eta kontatu zuten San Juan gauean, herriko errekara jeitxiez gero, ursaindu apur bat hartuta, eta hitz magiko batzuk erranez gero, ura otatzen den bitartean, desioak betetzen zirela. Eta egun hartan, baserrira bueltatu zenean, Mailik lehendabiziko aldiz imaginatu zuen bere burua, oreina bat bailitzan saltoka-maltoka Euskal Herriko basoetatik barrena. Eta ametsarekin lokartu zen. Eta hurrengo egunean amets bera, egunez eta gabez, esna eta lo. Egun batez, erabaki zuen arte, saiatuko zela, dena lotua zeukan. Hartu zuen urbedeinkatua, joan zen bertara. Eta ordua iristean bardoek erran bezala, hitzak errepikatu eta ura bota zuen errekara. Eta botatzen ari zela, azkeneko esaldia falta zitzaiola, haize bolada handi bat etorri zen, eta neskatua urduritu eta raust, erori da errekara, eta entzundu ahots bat. Maili, entzun ditugu zure eskaerak, baina ez duzu desioa behar bezala eskatu. Horregatik, egunez oreina izanen zara, eta gauez neskatoa. Maili egun hartan etxera itzuli, eta amaren ondora joan zen. Ama, gaur, herriko jostun batekin solasean aritu naiz, eta josten ikasi nahi dut. Beraz, hemendik eintzin, eguzki agertu eintzinetik jeitsiko naiz herrira, eta ilur nabarrean bueltatuko naiz. Eta amak, errantzion baietz, hori balin bazen bere ametsa, aintzin egiteko. Eta hurrengo goizean lehendabiziko aldiz, oraindik eguzki agertu gabezela, abiatu zen Maili basora, eta eguzkiaren lehenengo izpiekin sumatu zuen nola bere gorputza aldatzen zen, halako batean bihurtzen zen animalia, eta hasi zen laizterka saltoka jauzika baso batetik bertzera. Ikusiko bazenuten haren zoriontasuna, etxera bueltatu zen irribarretsu, eta baita hurrengo egunean eta hurrengoan ere. Egun bakoitza aprobetxatzen zuen Euskal Herriko xoko bat ezagutzeko, probintzia bateko basotik galtzeko, eta ondoti bueltatzen zen etxera. Eta hain zegoen konten, etzela ohartu, anaiak ere matraka berdina zeramala egunero. Ama, oreina gazte hori harrapatzen dudan egunean, Dios, ze gustora afalduko duen, ikusiko duzu. Entzun zuen lehenengo egunean, sumatu zuen korapilo bat barrenean, eta hurrengo goizean, atera zelarik. Mendiak ez zuen berdina ematen, dena zen zakurren zaunka, eskopeten tiroa, laizterka batetik bertzera urduri ibili zen, eta etxera bueltan, amak sumatu zion. Maili, zer gertatzen zaizu? Deus, ama, deus, enaiz ongi sentitzen hori bakarrik.
Eta Jakesek berriz matraka. Jakes, nahikoa duzu ez? Utziko duzu orein hori bakean? Nahiko animali badaude basontan ta badakizu oreinak ikaragarri maite ditudala. Eta anaiak irri. Eta egunak eta asteak eta hilabeteak pasa ziren. Urteak buelta eman zuen. Munduak ematen duen bezala. Eta egun batez, San Juan gauerako pare bat egun edo falta zirela. Hasi zitzaion Mai amari negarrez. Ama, hitz egin Jakesekin favorez. Oso kezkatua nago. Ez dut orein hori hiltzerik nahi. Mai, ze gertatzen zaizu? Jostun horren etxean ez zaude ongi. Azkeneko hilabetetan ikaragarri argaldu zara. Gelditu zaitez gaur etxean. Ez ama, lanera joan behar dut. Eta hala, iritsi zen poiki San Juan eguna. Eta Mai abiatu zen larreetan barrena laizterka eta korrika. Jakes ere abiatu zen. Eta iluna barra ertzear zegoela, erreka bazter batera iritsi zen gure oreina. Baita Jakes ere. Eta eskopeta eskuan, halako batean, mugimendu bat sumatu zuen. Eta zaustu. Jarri zuen eskopeta parez pare. Gelditu ziren biak elkarri begira. Eta Jakesek, lehendabiziko aldiz, sumatu zuen zerbait barrenean, baina hala ere estu heldu zion eskopetari eta raus! Tiroa bota eta abiatu zen laizterreka. Eta bidean pentsatzen zuen baino zer egin du, zergatik ez dut bahartu, zergatik ez dut begiratu. Etxera sartzean, amarengana hurbildu zen, erdina hasia. Ama, lagundu idazu errekara, gauza raro bat gertatu zait. Gaur tiro botatzean bapatean sentitu dut, arreba galtzen nuela eta ez dakit zergatik etorri nerekin. Amari aurpegi aldatu zitzaion. Arreba hilduzu, Jakes, arreba hilduzu. Ez ama, ez dakidala ez da eman diodan ere. Biak laizterka abiatu omen ziren erreka bazterrera. Eta inorek, ez du ezer gehiago jakin. Nere aitatxik, erraten du, egun hartan, hiruak orain bihurtu zirela, eta orduztik, basoan barrena dabiltzela, eta horregatik Euskal Herrian ikusi daitezkela tarteka marteka hiru oreina elkarrekin. Bertze batzuk diote, oreina lurrean odolez topatzean, amak sakelean zuen puñal hartu eta raust, barreneraino sartu zuela. Nik pentsatu nahi dut ezetz, bertatik dabiltzala, beraz sekula ormaiztegira joan ta hiru oreina ikusten badituzu, zuk ere jakinen duzu. Haiek, Jakes, Mai eta bere ama direla.